Ikusiko dugu orain nola aldatu bideo baten ezaugarriak eta nola jarri bideo baten markatzaileak. Markatzaileak oso lagungarriak izan aldira, bideoa luzea baldin bada, jartzeko puntu batzuk, gai konkretu batzuetara abiatzeko zuzen bideo osoa ikusi gabe. Bilatzaile bat da, azken finean. Bueno, horretarako joango gara YouTube Studiora eta sakatuko dugu bideoetan. Aukeratuko dugu nahi dugun bideoan, gainean jarri, eta hor agertzen da menu txiki bat. Detailez hori da erabiliko dugun aldatzeko, editatu edo. Hemen estadistika datu batzuk agertzen dira, normalean oso gutxi erabili edo. Hurrengoa da komentarioak, egiten dituztenak agertuko dira hemen. Hemen YouTuber ikustea bideoa, eta hemen beste menu txiki bat, berriro editatu, enlace edo esteka gorde, edo deskargatu. Promozionar da, zeo zer egiten badugu, promozionatzeko eta bar. Edo, ezabatu bideoa. Editatuko dugu bideoa, eta agertuko zaigu, hasieran agertzen zen leihoa. Igotzen dugunean bideoan, agertzen den leihoa. Nik hemen eginda daukat ja markatzaile hori. Baina, zer egin behar dugu markatzailean? Bakarrik deskripzioan idatzi zein puntutan jarriko ditugun markatzaile horiek. Bai, derrigor, hasieran jarri behar dugu 0.2.00, hasiera edo horrelakorik. Baina puntu hau markatu behar dugu 0.2.00. Jarriko diogu nahi dugun izena eta kito. Eta gero, puntu bakotxean, noski joango gara ikusten bideoa, joango gara markatzen zein puntutara abiatu nahi ditugun ikusleak, eta orduan joango gara markatzen puntu horiek. Minutu bat eta 10 segundutan jarriko diogu marka bat, nahi duzuna. Minutu 2 eta 32 segundutan beste marka bat, eta 2 minutu eta 50 segundutan beste marka bat. Nahi baduzue 3 minututan beste bat. Gero ikusiko dugu nola geratu den bideoa. Bera jarraitzen badugu, berriro badaukagu aukera igotzeko miniatura bat agertzeko bideoa ejekutatu baino lehen, zein zerrendetan dagoen eta txikientzat dagoen eginda ala ez. Hemen mostrar más, baina menu horren normalean konfigurazioa ez dugu ukituko. Eskuinean badaukagu publikoa egiteko ala pribatua. Hemen bai importantea publiko ala pribatua. Egiten badugu pribatua, badaukagu aukera compartir de forma privada. Eta hemen jarri ditugu, helbideak, markarrik horiekin konpartitzeko, baina baita ere permitir que todos los usuarios de begune0lau.net puedan verlo. Mugatu nahi badut bideoa bakarrik nire ikastetxekoek ikusteko, hori egingo dut. Jarriko dut permitir que solamente los usuarios de mi dominio eta bakarrik horiek ikusiko dute. Logeaturik ez badaude kontu horrekin, ez dut ikusiko. Orain kenduko dugu eta utziko dugu zegoen moduan publikoa. Badaukagu ja bideoa pizka bat kudeatuta eta egingo dugu guardar. Sakatuko dugu orain, gordetzen denean, ikusiko dugu nola ikusten den bideo hori orain YouTubeen. Jarriko gara gainean, sakatuko dugu YouTubeen ikusi, eta hemen behitu ja ikusi aldugu nola hemen markatzen digu hasiera, hemen mugitzen bagara markatuko dugu puntu bat, jarraitzen bagara mugitzen markatuko digu puntu 2 eta puntu 3 eta puntu 4. Horrela, ikusleak aukeratuko du zein puntutara joan nahi duen bideoan. Horrela, nahiko ondo, eman aldugu bideo bat luzea denean, errestatu aldugu nola ikusi besteek.